Oain dela gutxi eki genuen ez tabaida bat tomatiei buruz, jondan udan, lengo tomatiek eta oaingo tomatiek eta lengo tomatien azala eta oaingo tomatiek. Lengo tomatiek. Ez ki, hor dago problema. Hor dago problema. Da, bigarren planu batean, zuen novelan, beste problema bat agertzen da. Memoriarena. Eta memoria ez da nahikoa denbora zea nagusitzeko emagun. Zeren memoria beti da fragmentarioa. Memoria da platera portu bat. Eta parke gaudiren metafora hori da. Bai, erabiltzen du. Konstruzio bat. Lehenengo tomatia, lehenengo tomatia. Ez ki, ja, gogoratzen dugu, ja, nola ziren lehenengo tomatia. Ramonek nun bait bai. Eta, ez. Ezatzen dugu, gogoratzen dugu. Gogoratzen dugu, ez da egia. Osea, memoria problema, hor dago novela, gainera, zen novela, Ramonek idatzi zuen novela, zegunean, ze urtean izan zen. Mila beratzen dola, arago eta mabostean argitzen. Baina, bueno, azten da novela, narrazioa, azten da irurogeita mairuan, eta bukatzen da larrogeita lauan, ez da? Garaia hartaz gogoratzen gara, oroitzen gara, badakigu, osea, ja, zelan ziren ez tomatiak baizik eta koloreak, esate bat erako. Koloreak aldatu dira, osea, kolore industrialak, osea, geok erabiltzen ditugun, osea, arropen koloreak desberdinak dira, osea, ba, dena aldatu da. Tomateen ekoizle profesional izan ezen eurren, hori da topofilia, hori da topofilia. Hemengo tomatiak eta betiko. Izan zan dago bilera bat, eta azkenean, bueno, diputazioaren bidez, eta lorturen noen tekniko bat, ingenieri errusiarra, makumezkoa bera. Ba, gure, zerak teknika munduen, ba, idatzeko, eta gure arazoa zen, ez tomatea, koiztea, gure arazoa zen, tomatea garaiz, zantzea. Bai. Edo zinetak izan tomatea, bere bai, izorratzen da bidean, edo kajan dagoela, eta egun bine izan usatzen, ez usatzen dintzeltu da. Pero da ikarri segun, tomatea da tolako bilera, dibetera, bueno, asamblea moduko bat erak atorzen, tomatea bat egin dintzen. Eta tomatea, ikarri nuen, Suezieko, feria bat egin edo, tomatea bat egin dintzen. Azte bete izan duen, nire frigoriko ingainan, kaupan dukidu. Eta hemen dago, nire dut, nire gogor dago. Hau zizimo ditzak, zuek erabile behar zen dugu iztu behar duzun parietan. Zaini, atzerengo lerroan nahi duen eta zen, zen, ana, hori, azte beten, hemen kanpoan egontan, desegin ez bada, nire ez topa goen, ordu bekin desegin du. Eta, tira, zuen, parietate eta tomatete gio, eta parietate hartar betzat egin duen geritzik. Bueno, nik galdera bat egin edo tarantzari. Hau da, Iñaki Abaitua eta zera, Juliaren arteko harremanean, lehen esan dezu, hasieran fereka batzuk eta aiten dizkiola eta iesi joaten dala. Eta gero berriz galtzen duenean nola joaten dan bere atzetik, hori, komportamentu hori nola... Zer, ez un normal erbitzen zira. Normalik baute dago, bat on bat normala hemen. Gela ontan. Galdu behar izan du. Bai, galdu behar izan du, bitxia da, beti alde egiten ikusten dugu. Etxe hartatik alde egiten abaitua. Denbora guztian alde egiten. Eta azken aldiz, Juliarekin dagonian, Julia etxera datorkiolako da. Alako batian, Julia aspertzen dan arte eta esaten du baletio, ba, juntzaitia, niko. Ola ikusten den, nahiko pazientzia badu abaituarekin, gainera. Zentzu horretan, Juliaren jarrera abaituarekiko ama jarrera da zentzu askotan. Ume bat balitz bezala zaintzen du. Ez dira bilak parean jartzen. Orduan, ba, nik uste dut Julia lako batean aspertu iten dela. Lehen aipatu ditxuruna, ez
estereotipetako bat. Abaitua ikusten dugu beti etxe hartatik analde egiten. Eta distantzia beretzat jartzen da endaian, eta han bai, han maite du, eriotzeraino maite du neska. Baina aldamenean duenean... Bueno, eske, abaitu da neurotiko serio bat. Hombre, bai, zugarri. Ama bat behar du. Bai. Horro baino lehen. Bai, bai. Eta gero... eta bali un 50. Abaitoak daukan erropa aukeratzeko zera hori, ez da, galtzetinak, ez dijo zera ondo galtzekin da. Ez indi galtzetinak. Ez alkandora eta galtzak, ez indi etxetik atera galtzetinak proposak jarri gabe. Bada, neurotiko bat da, bai. Lehen komentatzen nio nik Pedrori, nik lagun gisa ez dakit nahiko nuken. Abaitua. Uste dut ez ez. Berak nier ez, segura asko. Karri dio. Karri dio. Nik ez nuke Julia bezalako. Susana bezalako abai. Gubi da, etxetik ate zera eskontzea eta... Etxea esaten dut aldean, ba, herria eta kontarri gari. Obeda ez eskotzea, baina tira hori beste ez tabai da bat da. Obeda ez eskotzea, baina tira hori baina... Eza ez gustatu, Julia. Ez dago egian txekotasun bat ere. Osea, ba, nik neska euskaldun bat nobioa ferekatzen eta dut, baina bai, ideal bezala ondo dago, baina nola ez, ez? Makina bat ferekatu dut ni eta guain dikane egiten dut, ba, tio eta gogotak giriko bat ez bakarri ferekatzen bezketan, mazai ematen hori da ira. Bai, bai, bai. Beste bai, bai. Bueno, ba, beste gikaiz bada, datorren astian, ostegunean da irakurketa eta itzaldia asteazkenean. Ba, ordura arte.